Ikasturte berria, proiektu berriak, aurpegi berriak ere bai. MU Telebistak ere aurpegi berria du, ni neu, Patxi Irigoien. Eta gaurkoan, Oñatiko fakultatera etorri gara, enpresagintzara 2015 eta 2016 ikasturte hasierako ekitaldira. Beste urteetan bezala, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, Hezkuntza Sailburua eta Gipuzkoako diputatu nagusiak parte hartu zuten ekitaldian, Iñigo Urkullu, Kristina Uriarte eta Markel Olano besteak beste. Hizlariek gaur egungo gazteen egoeraz eta Mondragon Unibertsitateak eskaintzen duenaz hitz egin ziguten. Nik esango nuke, gazte gaur egun bizi duten egoera latza dela, ez? Hainbeste urtetako krisiaren ondoren, enpresek ez dutela eduki baliabiderik euren burua berritzeko, eta hori gaztentzako kritikoa da, ez? Arnasaz pixkadatzen ari gara momentu honetan, eta nik uste esperantzarako bideak zabaltzen direla, baina badakigu dagoeneko gaudela aldaketa transformazio egoera permanente batean, ez? Etengabe batean, ez? Nik uste dut Mondragon Unibertsitateko eskaintza akademikoa, baina ez da bakarrik eskaintza akademikoa, formakuntza eskaintza oso ona da, batez ere lotzen duelako eta oso hurbil daukalako lanbide mundua. Nik uste kolaborazio hori, elkarlan hori, unibertsitatean da enpresa artean, nik uste ejemplarra dela Mondragon Unibertsitatean kasu honetan. Hortaz, hortikane ondorio ona daude, alde batetik enpresarentzat, beste alde batetik hor dabiltzen pertsonantzate bai, da nik uste posibilitate ona daudela tanantzat. Oso hurbil lantzen du hori ere, formakuntza hori. Orduan, prestatzen du ikasleak modu batean erraztasunak emateko, gero bere bizitzan aurrera jarraitzeko, bere ibilbide profesionala lehen hasteko eta modu egokia batean. Horrelako ekitaldietan antolakuntza garrantzia handia du eta pozik azaldu ziren bizitako esperientziarekin. Niretzat izan da esperientzia berri bat, eta bai niretzat baitza nirekin langile dagoen bekadunantzat izan da aukera bat berrixa, eukitzeko kontaktua jente desberdinakin, bai autoritateekin. Gero gustora, eta gero ikusten dozunean jendia gustora ibili dala, jendia entzuten, interesantia izan dala, bakoitzan itzaldisa, gero musika aldetik bai gustora egon diala jendia entzuten dozunean hemen luntxian, zube arro sentitzen zara, ze azkenean partaide izan zara. Azkenean jendia pozik egoten bada, zube gustora zaz. Well, it was totally different than in Finland, and it was very impressive, all those talks, and I was there with my colleagues from Finland. We understood some words about the innovation, and they were presenting the faculties in several ways. So that was really interesting, and also this performance when they presented those songs. Lagunekin eta komentatu dugu, eta bez batza izan da puntu bat oso positibua, eman da bela ekitaldixari postasun puntu oso ona. Azkenik, Bixente Atxa Mondragon Unibertsitateko errektoreak ikasle berrientzat gomendioak eman zituen. Lehenengo gauza nik esango notan disfrutatzeko. Disfrutatzen da bide onena gehiago ikasteko. Eta nola ez, baitare lana egiteko. Hori da, egunero saiatzea, klaseki aparte, zeo zer egitea. Eguneroko lana da ikasteko prozesu onena.